gurekin dugu Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen bozeramaile Eusko Legebiltzarrean. Gorrotxategi Andrea, egunon. Egunon. Ongi etorri. Eskerrik asko. Eusko Legebiltzarrak atzo egin zuen aurtengo o legealdi honetako lehenengo ohiko osoko bilkura. Atzo Legebiltzarrean ikusi genuena izan daiteke edo balio dezake legealdi honetan ikusi dugunaren pista bat emateko, ikusiko dugunaren pista bat emateko. Bueno, ba, esan lege pleno ohiko pleno bazan eta bai, ba izan zan talde bakoitzak bere proposamenak bialdu zituen eta bueno, ba gehiengoak ere horregatu ziren modu batera bestera eta bai izan daiteke ba zentzu horretan ohiko pleno bat izan zana eta bertan gertatu zana gauza normal eta ohiko bat izan zala, orduan bai izan daiteke eredu bat edo ez, ez dakigu. Hor ikusi genuen esate baterako EH Bildu eta Elkarrekin Podemos ados jarri zinetela zeharkako zuzenketa adosterakoan eta EAJ-ak eta PSE-ek euren gehiengoa baliatuta atzera bota zutela osoko zuzenketa batekin. Hori ikusiko dugu gehiagotan, alegia, EH Bildu eta Elkarrekin Podemosen artean oposizio lan koordinatu bat egon daiteke? Bueno, baina gerta daiteke edo ez, nire esan ez da lan koordinatu bat a priori erabakitzen dana, atzo guk ere gauza batzutan PSOE eta PNV-en arteko akordion alde bozkatu gendun zenbait gauzatan eta beste batzutan ez. Orduan beti edukiaren araberako bozkak izango dira. Egia da guk eraman genuen ados jarri zineten araudi aldatzeko telelanari buruzko horretan, ezta? Hori bai, hortan ez, hortan ados garreinen kamara osoa, alderdi politiko guztiak jarrienen ados hori aldatzeko, baino beste gauza batzutan ere beste proposamen batzutan guk bat egin gendun PSOE eta EAJ-ak proposatutako emendakinekin hain zuzen ere begiratzen baldien badiogu PP-ek proposatu zuen euskararekiko euskarari buruzko hori ez legezko proposamen hori, hortan adibidez gure buska izan zan PSOE PNV-en arteko akordio horren aldekoa eta bilduren kasuan adibidez abstenitu egin ginen edukerengatik, beti edukerengatik, ez dago hor esaten dizut, ez dago a priori markatutako erabaki bat, orduan guk bozkatuko dugu beti zintzo gure ideologia eta gure guk uste gauzak nola izan beharko luketen horri begira. Horrekin zintzo eta leial jokatuko dugu. Egia da beste gai batzutan, gai garrantzitsu batzutan eta osasunarekin zeikusirik daukana edo langileen kaleratzekin eta zeikusirik daukan horietan bat egin genuen horbai bildurekin. Bildurekin. Bai, Urkullu lehendakariak akordiotarako eskua luzatu du, bai lehendakari izendatu zuten osoko bilkura horretan, bai gero karguaren zine egiterakoan, izan duzu Jaurlaritza berri honekin hartu emanik talde parlamentario bezala? Ez, talde parlamentario bezala inolako hartu emanik ez, nire esan han bertan parlamentuan aurkitzen baldin bagara kasualidadez izan daiteke elkarrizketatxo bat edo la kortesiaren barruan gerta daiteken hitz batzuk ez da, baina hola bilerarik edo deirik edo lako proposamen beste formalagorik ez da egon. Asko uste dute EAJ-PSE gobernuak gehiengo osoa izan da ere nonbaitetik babes gehiago lortzekotan zuek babestuko duzuela. Nolabait ere Madrilen PSOE Podemos gobernuarekin duzuen lotura horrek hemen ere isla izan dezakela. Zuk zer diozu horren inguruan? Beti izango da akordioen edukien araberakuk ez daukagu loturarik, ez daukagu a priori ausmorik ezentzu horretan, ez batzukin, ez bestekin. Eta orduan ez daukagu olako bidea markatzen digun plan bat. Orduan afirmazio horrek ez dauka zentzu askorik, izan daiteke hori gertatzea edo ez, baina ikusi beharko litzateke zeri buruzkoa dan eta ze nola planteatzen dan, baina nola a priori bezala planteatu duta ez dauka zentzu askorik horrek planteamentu horrek. Espainiako aurrekontuen negoziazioaren bidean aste honetan Carmen Calvok aurrekontuen inguruan EAJ-arekin eta EH Bildurekin egin zituen bilerak, aurrez Pablo Iglesias batzartu zen baita ere EH Bildurekin eta RCrekin ere bai. Bilera hartatik zer ondorio atera behar dugu? Ze analisi egiten duzu eskaera horien inguruan eta Podemosek ze paper jokatzen du negoziazio horren bidean? Bueno, nik uste Podemosen papera gobernu honetan da ezkerreko
politikak aseguratzea, eta zentzu horretan aurrekontuei begiratzen baldin badiegu oso garrantzitsua da, ze nolako puntu ematen zaion ba, ezker eskumari begira. Eta hori da gure ba, funtzioa gobernu honetan, eta horregatik ba, gure ardura da aurrekontu horietan ba, adostea, adostasuna lortzea ezkerreko alderdiekin, eta horiek dira ba, bildu eta RC, beraz guri gure interesetzen zaiguna eta guk uste dugu aurrekontu hobeago batzuk izango direla baldin eta ezkerreko indar politikoekin akordiotara iristen baldin bagara eta ez ba, Ciudadanos edo EAJ moduko ba, baskumako alderdiekin. Beraz gure papera hortan hori da pixka bat aseguratzea ezkerreko alderdien laguntza izango dugula eta hori islatu alizango dela aurrekontuetan. Eta uste duzu lortuko dela hori? Ba, nik uste dut baiet, bintzat lan horretan ari da egiten han estatu mailan dagoen lan taldea eta nik uste dut bai lortuko dela, bintzat gure lana gure indar guztia horretan jarriko da. Presioak jasotzen ari da Pedro Sánchez eta eskariak ere bai hainbat talde politiko eta biktima elkartetatik EH Bildu bazter dezan. Zer iruditzen zaizu horrek ondorioren bat izan dezakela? Bueno, hori esperoko azan dana dela, badakigu nola funtzionatzen duten hemen gauzak, eta orduan nik uste klabea, benetako klabea ez dela izaten, horiek izaten direla askotan aitzakiak, baina benetako klabea dagola beste, nik esaten dizudan, beste plan horretan, eta da alderdi horiek aseguratu dezaketela aurrekontu, aurrerakoi batzuk ba, beste batzuei gustatzen ez zaiena, eta orduan, aitzaki bezala jartzen da hori, baino EH Bildu alderdi politiko legal guztiz kalpata, badakigu alderdi politiko legea onartu zala orain dela urte batzuk ilegalizatzeko bortizkeriarekin bat egiten zuten alderdi politikoak, horrela gertatu zen ilegalizatuta herri batasuna adibidez, baina EH Bildu partido guztiz legal bata eta ez dauka inolako zikintasunik zentzu horretan, beraz legitimidade osoa dauka bai EH Bilduk eta baita ere Espainiako gobernuak horrelako akordio batera iristeko. Ezkerreko gehikuntza bat ematen baldin bada, ekuazio horretan Ciudadanos sar daiteke? Ciudadanosek badutokirik zure ustez? Ciudadanosen programa politikoari begiratzen baldin badiogu eta bere aurrekontuak eta fiskalidadea eta ulertzeko moduari begiratzen baldin badiogu, ez dirudi erreza bat egitea horrelako planteamendu progresista ezkerreko batekin. Baina Ciudadanos egia da alderdi politiko bat aldatu egin daitekena testinguraren arabera eta bere ideologia mugitu dezakela gauza praktiko bat begira, orduan ez dakit ni preste egongo litzateken edo ez. Printzipioz begiratzen baldin badiogu bere programari eta bere planteatzen dituen gauzei ez dirudi erreza edo ez dirudi bateragarria Ciudadanosen planteamentua ezkerraldeko planteamentu batekin. Aipatu duzu, Madrilen espero duzula, ezkerreko gehiketa bat emango dela, Madrilen azkenean aurrekontu hori babesteko, ematen baldin bada, EAJ eta PSOEren artean akordioa, Unidas Podemos gobernu hortan dagoela, pentsatu behar dugu, Euskadiko aurrekontuen negoziazioan ere, naiz eta Jaurlaritzak premiarik izan ez, Podemosek joka dezakela paper bat? Aurrekontuak desberdinak dira, planoak desberdinak dira, estatu mailan jokatzen diren gauzak eta bertan euskal alderdi politikoek eukiditzaketen interes konkretuak Euskadiri lotuta, Euskadik dauzkan eskuduntzei begira, eta bar, horrek denak egiten du plano desberdinak izatea, Espainiako aurrekontua eta Euskadiko aurrekontua. Eta beti akordioak edo ez akordioak izan behar dute, ez joku tablero batean mugitzen diren fitxak eta honen truke aulor, baizik eta edukiaren araberko akordioak izan beharko lirateke. Orduan, ez daude lotuta, egia da gauzak erraztu egiten direla leku batean akordioetara iritsi ezkero printzipioz izango da norabide ideologiko edo espiritu balore batzuekin bat egiten delako, eta horrek erraztu egiten
egiten du balore hori edo espiritu hori bera beste leku batera eramatea, baina esaten dizut planoak desberdinak dira eta ez du zertan izan behar batean laguntza, ze klabeak laguntza da akordiora iristeko izan daitezke baten leku batean funtzionatzen dutenak eta beste leku batean funtzionatzen ez dutenak, eta hori da importantea, jakitea zintzuren klabeak permititu egiten dutenak olako akordiotara iristeko. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko diru kontuek ze klabe, ze espiritu beharko lukete zuen babesa lortzeko? Hombre, banik uste dut Euskadin badakite aurrekontuetan beti islatu behar da, badakite dala, gastua ez da, gastu publikoa zertan eramango dan, eta diru sarrerak ere nuntik etorriko diren. Eta horrek badauzka bi plano oso garrantzitsu eta ezinbestekoak. Alde batetik fiskalidadea. Euki behar da naiz eta aurrekontuak ez izan, arau fiskal bat bai erakusten dutela norabide edo intentzio fiskalidade bat, eta hortan lortu beharko litzateke asmo irmoa gure Euskadiko fiskalidadea aldatzeko eta progresiboagoa egiteko eta diru sarrera gehiago lortu alizateko. Zergatik ordunetan gastu publikoare handiagoa izan dadin, eta gastu publiko hori zuzenduta egon beharko litzateke zerbitzu publikoetara batez ere. Hori dira bi gauzak aurrekontuetan ikusten direnak. Sarreren aldetik fiskalidadea, gastuen aldetik gauza publikoari zen olako garrantzia ematen zaion. Eta fiskalidadearen eztabaida noiz iruditzen zaizu ireki behar dela? Euskadin itxita dago aspaldi. Itxita eta gainera zentzu atzerakoi batean. Beraz, fiskalidadearen eztabaida zabalde beharko litzateke gaur. Aurrekontuen negoziazioaren aurretik? Nik uste dutala noski baldintza bat edo aurrekontuen negoziazioarekin oso lotuta dagoen zerbitela. Begiratu diozei egun zuen alderdiari, Podemosi. Pablo Iglesiasek esan berri du Podemosen erronketako badela, ahulguneetako badela, lurraldeetako antolaketa eta lurraldeetan daukan sustraitzea. Euskadin ere ikusi dira zaketiketak, Podemos sortu zenetik, nola ari zarete hemen berrantolaketa lan horretan? Arduratsu eta gogotsu, zatiketak egia da egon dira, zatiketak baino gehiago nik uste desadosteak egon direla, baina edozein beste indar politiko baten, edozein talde kolektibo batean, pertsonazko biltzen diren talde batean, baina ez da momentua, ez da gure momentu orain ez da hori. Orduan ez dauka zentzu askorik ere zatiketari buruz hitz egitea gaur egun Euskadiko Podemosen barruan, ez da lako errealitatea hori. Baina lurraldeetako sustraitzea Iglesias berak nabarmendutako defizita da. Hori bai, hori da egia da, eta bai estatu mailan eta bai maila autonomikoan Podemosen barruan egiten ari dan lan oso importante bat horri begiratzen dio, nahi zuzen ere bai indartzeari, lurralde desberdinetan Podemos indartzeari. Egia da, gauzak oso gazte gara eta oso foko asko euki ditugu gainean, eta oso ibilbide nekez ez zoikoa eta nekeza zentzu askotan izan dugu. Horrek eragin duen gauzatako bata zentratu egin dela alderdiaren protagonismo osoa eta indar guztia hane kongresuan gertatzen zen horri begira, eta gobernura iristeko gertatzen ari zen horri begira. Orain eta horrek zerraik eragin dauka bestalde batetik, lurralde desberdinetako sustraitze hori pixka bat alde batera uzten dela, edo ezin dela, ez dago aukerarik hainbeste indar horretan jartzeko. Eta hori ahuldura hori, o ahulezi hori nabarmena da, danok ikusi dugu, eta orain momentua da ia pakea lortzen dugun, eta pakea lortuta, ez da, kongreso mailan edo gobernu mailan neurri batean bintzat, bakea totala espaldien bada ere indarrak bidera atu alizatea alderdia eraikitzeari eta eraikitzearen barruan batez ere lurralde bakoitzean militante berriak ari dira gerturatzen?
Ba, bitu, nik, egiesan gero daukate nik bilera antolakuntza idazkariarekin, eta berak esango dit, momentu honetan ez dakit zabalik dago epea oraindik, hilabeteko epea zabaldu dugu hori militanten zerrenda osatu alizateko, eta oraindik ez da bukatu epe hori. Orduan, epe hori bukatzen danean, gai izango gara baloratzeko, ia gerturatu diren gehiago edo nola gauden. Azkenengo hilabete hauetan, zer esana eman du Podemosen finantziazioak ere, batez ere Jose Manuel Calvente abokatu oiaren salaketaren aritik, fiskaltzak iazko apirileko hauteskundeen gastuen arian neurona konsultaren kontratuan delitu zantzuak egon zitezkela ere esan du, kezkatzen zaitu finantziaketaren kontu honek itzala jartzea zuen alderdiaren gainean? Ba, egia esan ez. Ez dit kezkatzen. Ni oso segura sentitzen naiz hortan, egia esan gure transparentzia maila oso altua da, gure transparentzia mailaren erdi edukiko balukete guztiak pozik eta biziko ginateke seguru eta ez eztoka bildurrik. Bueno, badakigu hor lofer horretan ba salaketak eta fiskaltzaren eta edo bueno, fiskaltzaren baino gehiago ba epaile batzuen jokabidea izaten dela beti estutzea gure ingurua eta bueno, ba hor Calventek egin zituen deklarazioetan zurrumurroetan oinarritutako gauzak ziren, salaketak ziren, eta bueno, nik uste dut hori zertan, bertan bera botako dela eta zertan geldituko dela. Miren Gorrotxategi, Elkarrekin Podemosen bozeramailea Eusko Legebiltzarrean. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratian izategatik. Ba, eskerrik asko zuei. 10 minutu falta.